bideak ere bai topatzea. Eta niretzako ikurrarekin pozgarria da ikurraren berritzeak esan nahi badu fase berri batean gaudela, pozgarria da. Ikur berri bat izatea eta ojalá orain dela urte asko ikur berri bat izatea eta niretzako pozgarria da gainera mezua oso zentratu dagoelako. Egongo dira nola ez beti ez, iritzi ezberdinak edo estetikoak eta baina nik ikusi nuenean ikur berria esan du, oso konkretua eta azkenean behar duguna da sozializatzeko mezu bat konkretu izatea. Indarrak elkartu, etxera, urrengo fasea da, preso politiko guztiak etxean egotea. Eta niretzako ongitorria ikur berria eta pozgarria ikustea berri ere bai oso arrakastatsua izan dela 2023an manifestazio hau presoen aldeko eskubideak eta etxeratze bidea eskatzen duen manifestazioa izan dela oso arrakastatsua. Bai, eta aipatu eta ikus dezakezuen bezalaxe, iritsi da manifestazioa Bilboko udaletxea, Txalo eta Oihu artean iritsi dira manifestariak helmugara, Bilboko udaletxera, ez dakite entzuterik badugun, bertan ze giro dagoen. Kontutan hartu behar dugu, bitartean bukaera oraindik ere Zabalburutik oso urruti dagoela, oraintxe Kasilla ustu dutela eta gainera jendeak denbora irabazi nahian aldamendeko kaleak hartzen dituela, ez? Azkenen desesperatu egiten zehalako atzean zoazenean eta ikuste duzunean ez zerala iritsiko, orduan aldamendeko kaleak ere gainezka egiten dute, orduan hor ikusten dugun giroa ematen du manifestazioa bukatu eta relajatuak daudela, baina ez dezagun ahaztu hori, milaka lagun ditugula oraindik kalean ezin mugitu. Audio kalitate hori ez da nahiko nukena, irudiari utziko diogu beraz. Aipatzen nion lehen Aiarari eta edizio digitaletan gaurko egunari begira, bihar pentsatu dugu baietz, Dabide Nagusiek oihartzun egingo diotela, gaurko mobilizazio honi, edonola ere, egunotan hainbat gairi heldu diote batean eta bestean, eta aipatzen dizuen Euskal Presoen Euskal Herritzaren aldeko banderatxoa, urruntze politika salatzeko irudi gisa sortu zutela 1985ean. Eta, dagoeneko ikur nagusi izatari utziko diola, naiz eta ikur honek tokia utzi beharko dion, beste ikur bati, eta arte batez nik uste dut oraindik ere, bi ikurren elkarbizitza ikusiko dugula. Baina nolabait aro baten amaiera ere badela, ezta? Interesgarria da, 85ean, behar bat erantzunez, ekoitzi, pentsatu eta aurkeztutakoa hori da. Dispersioari erantzuteko ikurra bat izan dugu, nik laugarrena dut balkoian eta penaz kenduko dut, urte guzti hauetan azkenean eguzkiak eta euriak ondatuta laugarrena dut eta penaz kenduko dut, egia da, baina garai berri bat adierazten du. Bai, ez du gaztuko. Gainera, une gogoan garriak utzi dizkigutela, utzi digula ikur honek, Euskal Herriko etxe leiho eta balkoi ugaritan, mendi gailurrak aipatu ditugu lehen, baina ez dugu gaztuko esate baterako giraldien egun interesgarri gura, ez daukagu irudiak. Turreko etapa irabazizuena. Baina bai, alako datozen egunotan izango du tarte gehiago eta alako kontutxoak berreskuratzeko tarteare bai, eta datu gehiago, esate baterako 89ean munduko txapelketako hasiera ekitaldi horretan, ezta? 60.000 lagune zeudela bertan eta telebisatuta mundu osoan milioika lagunek ikusi dutela ikur hori, irudimen handiz baliatutako ikurra izan delako, baina tira, aldaketa gertatu dela eta garai hartan ikur hori sustatu zutenek ere asmatu zuten, eta gaina asmatu zen, nik uste dut orain ere gauza bera lortu behar dugula, asmatu zen mezuekin. Orduan orain dikan ere euskal gizartea polarizatuagoa zegoen. Bi muturretan, bi bandoetan nolapait ez, oso berezita geunden, eta aldarrikapena hori izan zen gutxieneko adostasun baterako bidea. Ez dezagun ahaztu, nik oraindik ere amnistia aldarrikatuko dut azkeneko atera arte, baina bitarteko bat izan zen. Bitarteko bat izan zen, azken epaia muturreraino bete behar zuen
bete behar zuela pentsatzen zuen arren eta amnistiatua izan behar zuela pentsatzen genuenen arteko erdibide bat izan zen. Bete ezazue zuen legea. Eta gutxienez, buka ezazue presoen senideekin egiten ari zeraten zigorra. Hori izan zen, mezu hori. Nik oraindik ere, amnistiaren ikurra duen giltzatxoa daukat labero gisa, eta Euskal Presoak Euskal Herrirako ikurra daukat kolgante aurrean. Ez ditut saltzeko, denak balio dute, baina ezinbestean bilakaera bat egon behar dut. Kasu honetan bilakaera positiboa da. Euskal Herrian ditugu jada. Hori lortu dugu. Otsailean izango ditugu guztiak. Miren gora etorri dela aprobetxatuko dugu. Eguberrietako irudi zera horietan, zu ziriak ere jaurtu direlako Euskal Herriko espetxeetan, sare sozialen bidez izan genuen horren irudi horiek ikusteko aukera urtezarretan izan zen hori, berreskuratzeko aukera izango dugu, ikusgarriak ere badirelako. Besteak beste, argizpi bat ez da, lehen aipatu dugulako, halako egoeran urteluz espetxean urrunen nolabait biziraule diren preso askoren egoera badelako eta halako ekimen ikusgarriak, aniztasuna badagoela ez da. Euskal gizarteko herritar ezberdinek bakoitzak bererara batein izan duelako aldarrikapen honekin eta ikusgarriak diren irudi horiek ezak lankide badituzen eskura. Bueno, irudi ikusgarriak badire horiek zalantzari gabe, urte zar gauean, kanpaiekin batera ez, baina afal ordu goiztiarra izaten da espetxean, dagoeneko ziegan ez da, zer den, ziegan egon beharra dagoelako espetxean, bai, zuzeneko aipatzen digute, zuzeneko ekitaldi hasi dela, aurrera, Anaiz Funosas. Betetako begirada eta postasunez betetako aurpegiak jartzea eskatu genizuen. Itxaropena eta postasuna mendekoaren kontrako bataila irabazten ari garelako. Gogotoaren eta egebantzaren gainetik etxera bidea hurbilago jarri dugu. Emeki bada ere aintzina egiten ari dira. Inoiz baino gehiago gure indarrean sinetsi behar dugu, eta aurrera egiten segitu behar dugu. Egi honek, bertako jendeak, gehiengo politikoak eta sindikatu guztiek aspaldi hartu genuen Euskal Presoen etxera itzultzeko bidearen aldeko erabakia eta konpromesua. Estatuek hori martxan jartzea genuen helburu. Presoen ala dagokielako eta elkarbizitzarako lagungarria eta beharrezkoa delako. Etorkizunari begira jarri nahi dugu. Gurea izango den etorkizuna eraiki nahi dugu. Eta horretarako hemen nola eraiki erabaki behar dugu. Euskal Presoak gure gizarteko parte diren einean, herri honi dagokio erabakitzea noiz eta nola itzuliko diren etxera eta nola gizartaratuko diren. Modu horretan guztiok bergizartaratuko gara terminoaren zentzurik hoberenean. Zalantzari gabe,
Euskal Herrian izandako indarkeria guztien biktima guztiek merezi dute gure errespetua haien minaren aurrean eta gobernuen aldetik tratu berdina jasozea ere merezi dute. Are gehiago, biktimen auziari konponbideri bilatzen ez diogun bitartean, gizarteak behar duten begirunea ematen ez dien bitartean eta euskal presoen egoera konpontzen ez den bitartean, ezin izango dugu elkarbizitza zitzegin. Hori da, aurrez aurre dugun erronka. Sare herritarra eta bakibideak konponbidean parte aktiboa izateko konpromisoa beresten dugu. Oztopo asko dugu, aintzinean. Oztopo garrantzitsuak. Herri honek benetako bakea eta bizikidetza lortzea eragutzi nahi dutenak, hauen artean Espainiako eta Frantziako auzitegi berezi eta fiskaltza antiterroristak. Justizia esaten zaion horrek, zeinak mendekuaren gainean oinarrituta, hemendik 100 kilometrotara erabakitzen baitu, gutxi ezagutzen dituen eta interesatzen ez zaizkion pertsonen askatasuna eman ala ez. Ez dituzte aintzat hartzen kondena luzen ondorioz, askatasunik gabe dauden pertsonen bilakaera positiboak, naiz eta kesondegietako teknikarien erabakiek bilakaera hori ontzat hartzen duen. Sugirun altasuna erabiltzea pertsona horiei buruzko erabakiak hemendik hartzea ere bada. Hori da demokratikoa. Eta hori da aurtengo manifestazioaren leloa. Etxera, bidea, gertu. Hitz egokienak dira aurrera egiteko dugun borondatea islatzeko. Denen artean egin behar dugu hori. Bizikidetzarako espazioak sortuta. Bizikidetza eraiki nahi du euskal gizarteak. Konfrontazioz eta indarkeriaz betetako hamarkadaren ondoren. Amaiera eman nahi diogu indarkeriaren eta errepresioaren zikloari. Bakea elkarbizitza eta konponbidean lortzeko zikloa abiarazteko. Giza eskubideen agenda ezin da egon komenientzia alderdikoiaren eta estatuaren arrazoiaren mende. Giza eskubideak ezin dira partzelatan bereizi. Osotasun bat eratzen dute. Gure herrian izan diren indarkerien ekintza jasan dutenekiko empatia barne dela. Horregatik, gaitzetsi egiten dugu, hamarkada luzez askatasunik gabe izan diren eta nabarmenki hobetu aldiren baldintzak jasaten ari diren gizon eta emakumei zigor handiagoa ezartzeko legeak bihurritzen jarraitzen dutenen mendekurako grina. Are gehiago ikusita ez dagoela inor kartzelan torturatzeagatik edo estatu krimenak egiteagatik. Kuartagotik Lizarrara, Oiondik Lekeitora, Azbarnetik Santurtzira, Oiartzundik Gasteizera, Kataluniatik, Galiziatik edo Espainiatik, gaur hemen gaudenok gure elkartasuna eta konpromisoa erakutsi nahi dugu. Elkartasuna euskal preso eta haien senideekin. Elkartasuna eta empatia indarkeria guztien biktimekin. Eta beretsi lanean jarraitzeko konpromisoa. Bidegabea izanik guztioi bina eragiten digun egoera honi amaiera emateko. Erakutsi dugu gizarte honek aintzina begiratu nahi duela. Sufrimendua desagertzea behar duela. Hildo horretan, bide bakarra dugu. Mobilizazio sozialak eta euskal gehiengo politiko eta sindikalaren borondateak baino ezin dute lortu askatasunerako bidea lehuntzea. Bai, bai eta bai, etxera bidea gertu. Presoak, ieslariak eta deportatuak etxera. Denok batera lortuko dugu. Arratsalde on.
Como decían ahí en euskera, han pasado 34 años desde aquel noviembre del año 88, cuando Madrid puso en funcionamiento la política de alejamiento y dispersión contra los presos y presas vascas y sus familias. Hoy, ante miles y miles de ciudadanos llegados de todos los rincones de Euskal Herria, podemos decir que nos ha costado, pero que hemos ganado esta etapa y la hemos ganado entre todos y todas. No tuvieron en cuenta la firme voluntad de la sociedad vasca de plantar cara democráticamente a esta vulneración de derechos. En ese camino, centenares y centenares de miles de kilómetros recorridos, ha habido mucho sufrimiento, un importante daño moral y un fuerte coste económico para que ni una sola semana ningún preso o presa se quedara sin la visita de los suyos. Pero hoy comenzamos por el agradecimiento y el recuerdo. El agradecimiento a la sociedad vasca por su generosidad, por su apuesta en contra de las vulneraciones de derechos. Agradecimiento también a quienes en la carretera, con Mirenchín, o en las calles, con su apoyo, han conseguido mantener la llama de la reivindicación y de la solidaridad durante más de 3 décadas. En euskera, Anaiz ha nombrado una a una a las víctimas de la carretera, las víctimas de la dispersión. A todas ellas, nuestra solidaridad y nuestro recuerdo. Beti gogoan. El 8 de octubre, en Donostia, os animábamos a cambiar el rostro de preocupación de vuestras caras, de nuestras caras, por una mirada y una expresión de esperanza y también de satisfacción. Esperanza y satisfacción porque vamos ganando la batalla contra la venganza, porque estamos ganando la batalla contra el odio y contra la revancha, porque creemos en nuestras propias fuerzas y además continuamos avanzando, lentamente pero avanzamos. Este pueblo, con sus gentes y junto con la mayoría política y sindical, ya tomó la decisión hace mucho tiempo y se comprometió a que los presos y presas vascas iniciaran el camino de regreso a casa por derecho propio y en aras de la convivencia. Que los estados lo pusieran en marcha fue y es nuestro objetivo. El futuro es nuestro, pero tenemos que continuar construyéndolo y viviéndolo desde aquí. Estas personas son parte de esta sociedad y este pueblo, a través de sus instituciones, es quien debe poder decidir cómo y cuándo vuelven a sus casas y se reincorporan a la sociedad. Sin duda, todas las víctimas de todas las violencias sufridas en Euskal Herria merecen nuestro respeto en su dolor y un trato igualitario por parte de los gobiernos. Es más, mientras no logremos una solución al problema de las víctimas y se les traslade el debido respeto desde la sociedad, y mientras no busquemos una solución a la situación de los presos y presas vascos, nunca podremos hablar de una plena convivencia. Este es el reto que tenemos por delante y la Red Ciudadana Sare y Bake Bidean estamos dispuestos a asumir el compromiso de ser parte activa de su resolución. Son muchos e importantes los obstáculos que tenemos por delante. Obstáculos que tratan de impedir que este país pueda avanzar hacia una verdadera paz y convivencia. Y entre estos obstáculos ocupan un papel protagonista los juzgados de excepción, la Fiscalía, la Audiencia Nacional, que desde el afán de revancha decide a cientos y cientos de kilómetros de distancia sobre la libertad o no de personas de las que poco sabe y nada le interesa. Lo hace además obviando las decisiones de quienes en los centros penitenciarios conocen la evolución positiva de estas personas privadas de libertad por largos años de condena. Ejercer la soberanía es también poder tomar desde aquí decisiones sobre estas personas. Esto es lo democrático. De ahí el lema de la manifestación de este año: Etxea bidea gertu. Nada mejor que estas palabras para reflejar el sentir que mueve nuestra voluntad de avanzar. Y esto lo tenemos que hacer juntos y juntas.
creando espacios de convivencia, una convivencia que anhela la sociedad vasca tras décadas de confrontación y de violencia. Buscamos cerrar el ciclo de violencias y represión para entrar de lleno en el ciclo de la pacificación, de la convivencia y de la resolución. No se puede continuar subordinando la agenda de los derechos humanos a la conveniencia partidista y a la razón de Estado. Los derechos humanos no son parcelables, son un todo, incluida la empatía con quienes han sufrido la acción de las diferentes violencias de nuestro pueblo. Ello nos lleva a rechazar el afán de venganza de quienes continúan retorciendo las leyes para infligir un mayor castigo hacia hombres y mujeres que llevan décadas privadas de libertad y en condiciones manifiestamente deplorables. Mientras observamos cómo no hay nadie en la cárcel por torturar o por crímenes de Estado. Ahí creo, desde Bayona a Alsasu, desde Cuartango a Lizarra, desde Oyona a Lequeitio, desde Baigorria a Santurtzi, desde Oiartzun a Gasteiz, desde Cataluña, desde Galicia o desde España, hoy quienes estamos aquí queremos demostrar nuestra solidaridad y nuestro compromiso. Solidaridad con los presos y presas vascos y sus familias. Solidaridad y empatía con las víctimas de todas las violencias. Y compromiso, como Recio de la Sala y Maquividean, en seguir trabajando para poner fin a una situación que por injusta a todos nos duele. Termino, hemos demostrado que esta sociedad necesita mirar al futuro, necesita acabar con el sufrimiento, y para ello solo la movilización social y la voluntad de la mayoría política y sindical vasca puede allanar el camino de la libertad. Bai, bai eta bai, etxeran bidea gertu, presoak e islariak eta deportatuak etxera. Deno baterak lortuko dugu. Eskerrik asko. Horixe beraz, gaur autonomia kalea bete bakarrik ez, Bilboko kaleak eta sare sozialen bidez mundu zabalera aldarri nagusia ezin duela sinonimo izan espetxe politikak eta salbuespen legediak. Beraz, bide horretan urratsak emateko gaur ordezkaritza zabala kualitatiboa eta kuantitatiboa izan da, hiritarrek kaleak betetzarekin batera, mezuarekin bat egin dutelako gaur goizean Euskalduna jauregian eta presoen urruntzearen amaierari bakarrik ez etxera gerturatzen segitzeko urrats horiek gradu aldaketak eta bereziki legea betetzeari dagozkion irizpideak gardenak eta bidezkoak izan daitezen. Gaur gainera irudiak ugari izan ditugu eta horren berri gainera zuzenean Aiara Deurreta eta Nerea Garziak Aiara Deurretari emango diogu hitza hasteko eta behin izan ere gaur arratsaldean milaka hiritar herritarren lekukotza bizia izan da geure bidari bereziek kalean jaso ahal izan duten. Aurrera Aiara. Bai, horrela da, laurak inguru edo, lauterritan inguru edo dagoeneko jendetza gerturatu da autonomia inguruetara, eta bostak inguru edo apurtzu bet lehenago, pizkanaka jende hori multzokatzen hasi da, eta antolatzaileek zarek dei egin du, bai Lakaziatik Zabalburainoko tarte hori, errepidi tarte hori betetzeko, eta azkenean bete egin dute, eta milaka herritar egon dira bertan, eta gainera ekimenaren parte, ekitaldiaren parte, oial handi bat zabaldu dute, eta Lakaziatik Zabalburaino joan dira bazatzen esku, eta azken batean ikusi da nola elkartasun hori ez, herriaren boterea, herriaren indarra, joan delako esku pasatzen, pero 30 metro inguru zituen oiala eta 9 metro luze. Eta azkenean modu batean edo bestean ondoren manifestazioa egin dute Zabalburutik. Onaino udaletzeraino, eta eguraldia ez dute lagun izan, ez dugu lagun izan, baina hala ere, Euskal Presoen aldeko aldarriak lau aiztara zabaldu dira. Azken batean urratzak eman arren,
oraindik orain salbuespenezko politika eta urruntze politikarekin amaitzeko eskatu dute, baita ere gradu progresio horiek aldarrikatu dituzte. Aiara da Urreta eta Jenny López lankide eskerrak beraz. Gaur arratsaldean zehar egindako lan bikainagatik Bilboko kaleetan zehar. Eskerrik asko Aiara, gehiago izango dugu datozen egunotan. Eskerrik asko, horiek beraz Aiara de Urretak gaur Bilboko udaletxetik egin digun azken konexioa. Izan ere, 34 urte bete dira honezkero, Euskal presoen eta euren familien aurkako urrentze politika hori abian jarri zenetik. Ankerra izan da hamarkada guztiotan, eta gaur milaka eta milaka herritarrek horretan urrats garrantzitsua eman dela ospatu, balioan jartzeko bat egin dute gaurko mobilizazioarekin, baina oraindik ere etxera egiteko geratzen diren metro kualitatibo edota lege kontu horien guztien aurrean bat eginez, aldarrikapena etxera gerturatzen segitzea, baina benetan gerturatzen segitzea. Nerea Garzia, gaur ere, gaur Bilboko kaleetan, bizi izan denaren lekuko izan zara, bidali berezi 11 telebistan, udaletxean honezkero ikusten dugu, euria heldu dela azkenik, txinpartak izan dira orain arte, baina heldu da azkenik, eta pixkanaka gaurko egun osoz Bilboko kaleak bete dituzen herritarrak dagoeneko joaten ikusten ditugu. Azken konexio honetan ere gaur ikusi dugu, soinean etxera zioen adesibo pegata hori zeramaten herritar ugari, zen izan da gaur ikusi duzuen argazki horretan nabarmenduko zenuketena. Gaurko argazkia ikaragarria izan da, Zarek aurkeztutako helburua zen autonomia kalea betetzea, hala izan da. Jendea oraindik ez da, jende guztia ailegatu orain Bilboko udaletxera, azken adierazpenak amaierako ekitaldea amaitu da jada, hala ere euriak ez du oztopatu gaurko mobilizazioa, gaurko ekitaldiak ez ditu oztopatu, helburuak bete dira, aldarrikapenak kaleratu dira, eta gaurko helburu guztiak hemen izan dira Bilboko kaleetan. Ikusten dugunez ia kaleak ustu dira, lona erraldoia desagertu da, baina helburua bete izan dira eta hala argitu dute Zareko ordezkariek. Ederki Nerea, eskerrik asko, azken konexio hau udaletxetik aipatu duzun bezalaxe, oraindik ere jendea bere bidea egiten ari delako, gaur autonomia kalea betetzeko ariketa izan delako, gaur hiritarren betekizun nagusia, euripean zarete honezkero, beraz eskerrak zuri ere Nerea Garzia eta Iana Iriondori kameratzean ari delako geure lankidea, eskerrik asko, gaur egindako lan bikainagatik eta datozen egunotan egingo diogu jarraipena gaurko gertakizunari. Eskerrik asko zuei. Aiara de Urreta eta Nerea Garziaren azken konexio horiek, platoan berriz, Miren Legorburu eta Carlos Renedo, adierazpena publiko egin du honezkero sare herritarrak, eta duela 35 urte indarrean jarritako espetxe politika anker horri, gaitzespena adierazi bakarrik ez, nolabait balioan jarri nahi izan dute, gizarteak aurrera begiratu nahi duela, eta sufrimendua desagertzeak behar dela, desagertu beharra dagoela, eta bide horretan, bide bakarra dagoela, eta alaxe dio hitzez hitz, mobilizazio sozialak eta euskal gehiengo politiko eta sindikalaren borondateak baino ez dutela lortuko bide hau leuntzea, eta alaxe dio bai eta bai, etxera bidea gertu dela, eta presoek zein ieslariek baita deportatuek ere etxean behar dutela, eta gezi horiek argi uzten dutela, urrats bat gehiago emateko garaia badela. Azken analisi bat eskatuko dizuet, Miren eta Carlos, aipatu ditugu, gaurko egunean zehar, goizean espetxe politika honekin behin betiko, edo behintzat garapen horri bidea zabaltzeko eskakizunarekin bat egin dutela, indarkeria ezberdinak jasan dituzten hiritarrak, emakumeak, gehiena gainera, hori ere adierazgarria izan da, gaurko egunaren laburpena nola egingo zenuke Miren? Bueno, hasteko, ezin da zalantzan jarri, helburua bete da. Goizeko ekitaldiak gainera ekarpen bat gehiago egin du berriz ere.
mina elkar ulertze batik entzun egin behar da. Beste guztion mina ezberdina izan da ere guztion daukagun min bat, eta hori elkarri begietara begira eta onartu beharra dago, baina hori ezin da mendekurako erabili. Uste dut oso txukun gelditu dela, eguneko mezu hori ez da alperrik emakumeen, nik uste dut ez da alperrik emakumeen esku izatea mezu hori, oraindik ere batzuek inoiz ordezkatuko ez dioten min bat, eta beste batzuk oraindik ere bizirik dutena, batzuk aipatu duzu, iratxeren aman bezala, oraindik ere alaba espetxean daukalako torturapean egindako autoinkulpazio bati esker esaten joan erruz. Nik uste dut helburua beteta dagoela, mezua oso garbi gelditu dela, fase bat bukatzen ari da, dispersioarekin amaitu dugu eta ikurra aldatu dugu eta etxera bidea gertu. Gertu hitzak bi aldaera, bi esan nahi ditu euskeraz. Bata da hurbil eta beste bat da prest egotea. Bueno, etxerako bidea prest egon dadin asko daukagu oraindik egiteko, herri honek jarraitu beharko du estrukturak sortzen preso horiek etxera etortzen direnean benetako gizarteratze bat eduki dezaten lan eskubideak eta eduki bermatuak izan zaien. Oraindik ere bidea luze dugu egiteko, baina euskal gizartearen hitza uste dut gaur ere entzun dela, beraz, etxera, ia hurrengo urratsa benetan hurbil dagoen. Datu hori eutxiko diogu, grafiko horiek ikusten dituzue, azken batean azken urteotan egindako garapena zein izan den, 2018ko datuak dituzue, 2021 bitarte, urreratze edo gerturatze horiek izan duten garapena, gaurko egunaren balorazio analisia, Carlos, zure aldetik, ikusi ditugu hitza hartzerakoan, Ipar Euskal Herriko ordezkaritza izan dela, aurten ez da Baionan eta Bilbon izan hitzordua, Euskal Herri mailan bakarra izan da, eta bakearen aldeko artisau eta aktivista ezagunek hartu dute hitza. Bai, nire azpimarratzea, zalantza barik, oraindik euskal preso politikoek zer nolako babesa daukaten jendarte honetan, Bilboko kaleak bete dira, herri moduan ere bai erantzuten dela edo erakusten dela babesa, gutxitan zoritxarrez ikusten ditu ekimen, Euskal Herriko ekimen bateratua, eta ez da erreza politika inguruan den ekimen bat izatea bateratua, jakin da bi realitate daudela eta ritmoak normalean ez dira berdinak, baina dut azpimarratzekoa dela nola topatu du ere elementu bat dela komuna, aldarrikapen dela komuna, eta posgarria dela elementu hori izatea fase berri honetan etxeratzeko bidea, esatea jartzen mai gainean urrengo pausa dela preso politikoak etxean egon behar diela, eta gainera ustez behar ditugula etxean eta behar ditugula herri honetan hain zuzen ere herria egiten, euren ekarpen politikoa egiten herri honi. Eta nik uste dut hori da azpimarratu behar duguna, zalantza barik berriro euskal jendarteak erantzun duela fokoa hor dagoela, gehiengoak nahi duena da prese politikoak egotea etxean, eta asko nahi duguna da egotea etxean ekarpen politiko bat egiteko, eta uste dute gertu daudela edo behintzat bidea egiten ari garela, eta hori beti pozgarria da, ibiltzea. Horixe beraz, ikusten dituzu gaurko irudi nagusiak izan direla, autonomia kalea bete direneko horiek, bi oihalek bat egin dute, Lakasillatik abiatuta Zabalburura bidean, eta besteak beste, orain arteko urruntze eta mendekuan oinarritutako espetxe politika horri stop bat jarri, eta aurrera begira jarrita, etxera bide hori helburu gisa jarrita, mezu nagusiarekin bat egin dute milaka eta milaka herritarrek. Horixe izan da geure helburua, gaur arratsaldean horren berri ematea, zuzenean, geure baliabideekin noski baietz, eta horretan segitzeko erronka ere bada gurea. Eta badakizue, gaur arratsaldeko guztia, gauean zehar eta bihar berreskuratzeko ere aukera izango duzuela, zuzenean. Baina izue, gaurko irudi nagusi horiek unkigarriak izan dira asko eta asko, bertsolariak entzun ditugu, Maialen Lujanbio eta Amets Arzalluz, Zabalburutik autonomia kaleari abestuz eta euskal gizarteko ordezkaritza
Zabalari lekukoa emanez, mezu honekin, aldarrikapen honekin bat egiteko. Gaurko eguneko irudi nagusiekin agur esango dizuegu, baina badakizue, berri gehiago izango duzuela, datozen egunotan, hemen Hamaika Telebistan ezaztu, aplikazioa badugula, Smart Telebista bidez munduko edozen txokotatik ikusteko, zuzenean nahieran nahi duzuen eratara, eta aizue, eskerrak baita ere gaur, pantailaz bestalde egon zareten guztioi, eta geurekin segi ezazuela, eta gaurko irudi nagusiekin eskerrak emango dizkigu solaskidei, eta baita zuei ere beste behin ere. Gabon pasa, eskerrik asko. Denak izaterik errikiren bide, zapalduen bide, ez aldu posible, zutik ibiltzean ire. Entzun ezan bide, ez zuten posible. Entzun ezak bide, izan gaitezen libre, bidez bide, libre. Oso bakoitan atzetik bestea, bizikidetza jarrita elbide, denak eskubide denen jabe, bide baten zaiena da astea, herri gaztea, luze bidea, gelditzeko batere astirik gabe, hasia da sentitzen ekea, talare oinez izan arte libre. Imposible.